Bueno, egunon. Nahi baldin baduzue hasiko gara, ze 5 minutuko atxedapenarekin gabiltza. Juanan Pereira naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, batzuk ezagutzen dauzue. Bilboko ingeniaritza eskolan egiten du lan, eta moderatu egingo dut saio hau. Pribatutasuna eta segurtasunari buruzko saioa izango da. Horretarako, bueno, 4 paboz lerro prestatu ditugu, irakurriko ditut, gutxi dira. Gaur egun, nazio baten buru jabetzaz hitz egitean, ezinbestekoa eta kritikoa da segurtasun digitalari buruz hausnarketa sakon bat egitea. Azken urte hauetan, azpiegitura teknologikoen kontrako erasoak eta IKT erabiltzaileen pribatutasunari egindako urraketak bolo-bolo ibili dira komunikabidetan. Nortasun digitala eta ziberkrimena delakoari buruz eztabaidatuko dugu gaur. Delitu digitalak, nortasun digitalaren lapurretak eta azpiegitura kritikoen kontrako zibererasoak izango ditugu hizpide. Eta gai hauei hitz egiteko, bi gonbidatu ditugu, Mikel Iturbe eta Iñaki Mora. Mikel Iturbe, Mondragon Unibertsitateko segurtasuneko irakaslea eta segurtasun informatikoaren ikerkuntza eta zabalkuntzarekin lotutako Euskal Hack elkarteko kidea da. Eta Iñaki Mora, keixo, segurtasun informatikoko S21 enpresatik dator, bertan Ipar-Eremurako auditoretza departamentuko arduraduna da, eta penetration testing edo pen testing teknikan aditua. Hainbat enpresen segurtasuna hobetzen lan egin du, nazionalak eta internazionalak. Bueno, orduan, funtzionamentua izango da 10 minutuko aurkezpenak egingo dituzte, bakoitzak bat, eta gero galderak egingo ditugu. Akizue, galderak egiteko ditugula 2 metodo, bat eskua altxatu eta hemen zuzenan galdetu, eta bestea Twitterren traola batekin galdetu. Traola da IEB 2018, eta bueno, galdera horien artean, guk hemen daukagu Telegrameko talde bat, eta galdera horiek filtratu egiten dituzte, eta hemen jasotzen ditugu. Orduan, ikusten nauzue irakurtzen den mugikorra da horregatik. Orduan, bueno, Mikelekin hasiko gara, kontrol sistemei buruz hitz egingo digu, zer dien, zenolako erasoak jasaten dituzten, eta zen lotura duten buru jabetzarekin. Mikel, nahi zunean. Nik atridetik ingo pixkatu zerita eta arraroa egiten zaiteta. Lehenik eta bain, eskerrik askoak, ematea antolakuntzari, geuri, baita joanan ere, saio honetan parte hartzea ahalbidetzeagatik. Esan bezala, ni Mondragon Unibertsitatetik nator, eta Euskal Hacketik ere banator, 2 txapelekin. Eta, hitz egin gu batez ere nire lanarekin zerikusi handia daukan gai bati buruz. Hau da, kontrol sistema eta azpiegitura kritikoen segurtasunari buruz arituko naiz bereziki. Lehenik eta bain, zer dira kontrol sistemak? Zetaz norbaitek kontrol sistema entzuten duenan edo, zetaz ari gara. Azkenan, kontrol sistema dira gailu berezi batzuk, ordenagailu txiki batzuk esan dezakegu, non beuren lana den prozesu fisikoak automatizatu, monitorizatu eta kontrolatzea. Hau da, guk eduki dezakegun edozein prozesu fisiko, fabrikazio prozesu bat, edo baita gure etxeko edo bulegotako klimatizazio sistema bat, horrako zerbait, hau da, mundu errealarekin interakzio bat daukan, edo elkarreragintza bat daukan, edo zer, horren ardura eramatea, ez? Dituz adibidez, gaur egun kontrol sistemak dituzten hainbat eta hainbat prozesu, ez? Energia garraioa, fabrikazioa eta bar. Normalean guk, edo kale hizkuntza, kale hizkuntza igual esatea larregizkoa, ez? Informatikaren artean eta askotan sistema hori era orokorrean eskada sistemak esaten zai, ez? Ez dira, kontrol sistema guztiak ez dira eskada, baina, eskada izan da, kontrol sistema askori jarri zaion izena, o txapela. Orduan askotan, biak sinonimo modura erabiltzen dira, naiz eta sinonimoak ez izan. Hemen daukazue kontrolatzaile logiko programagarri baten argazkia.
PLC ingelesezko siglekin ezaguna dira, eta hau izaten da kontrol sistemetako, kontrol saretako muina, bai? Hor dituen hainbat sarrera eta irtera analogiko eta digitalizate ditu, eukitzu du algoritmo bat, kontrol algoritmo bat, eta horren arabera hartzen ditu, sarreratik hartzen dituen seinaleak prozesatzen ditu kontrol algoritmoaren bidez, eta gero agindua botatzen dio. Adibidez, galdara batean presioa larregi handitzen ari bada, sensorek bidaliko diote seinale hori PLC-ari, PLC-ak esango presio handiegia da, eta adibidez, balbula bat edo zabalduko du presio hori jaisteko. Baina muinean ordenagailua da. Ordenagailua da sarrera eta irtera digital eta analogiko pila batekin. Ordenagailu oso garestiak eta oso basikoak. Muikor batek un PLC baino konputazio ahalmen handiago dauka. Baina PLC-a batez prestatuta dagoelako era horretako ingurunetan lan egiten. Vale? Eta gero, daukagu bestaldetik interfase, hau da, operadoreek ikusten dutena prozesuari buruz. Hemen daukagu irudi bat, non daukagun zerbait irakiten, eta prozesuaren operatzaileak, hau da, prozesu horren Homer Simpsonek begiratuko luke, eta esan luke, bale, prozesu ondo doa, edo txarto doa. Zergatik, PLC-ak euren kabuz ez direlako askotan gauza asko diagnostikatzeko gai. Vale? Orduan, zergatik dira garrantzitsuak? Ba, bueno, kontrol sistemak askok kontrolatzen dituzte prozesu fisikoak azpiegitura kritikoekin zerikusia daukatena. Zer dira azpiegitura kritikoak? Ba, edozein gizarteen ongizaterako beharrezkoa diren azpiegiturak. Ari naiz, elektrizitatearen sorkuntza, erregaiaren garraioa, urbanaketa, eta bar. Ez dira azpiegitura teknologikoak, baina badira teknologia darabilten azpiegiturak. Gaur egun, posiblea da adibidez mugikorretik ikustea zein den urbanaketa sistema baten egoera, remotoan. Ez dira azpiegitura teknologiak, ez gabiltza sarea botatzen edo zerbitzua ematen, ez, baina bai teknologia erabiltzen dute. Ordenagailu sareetan erabiltzen den teknologia berak. Eta orduan, teknologia erabiltzen duten heinean eta konektatuta duten heinean, arazoak, segurtasun arazoak ere izan ditzakete. Eta ordenagailu normalekin gertatzen ez den modura, eraso hauek izan dezakete euren oihartzuna mundu errealean. Vale? Orduan, azpiegitura kontrolatzen dituzte. Seguruak aldira? Bueno, bai eta ez aldi berean. Gaur egun, esan dezakegu dagoen egoerarekin, ordenagailu sare gehientzuenak, baino segurtasun gutxiago daukatela. Zergatik? Bueno, batez ekipamendu hau askotan urte luzez egoten dalako funtzionamenduan. Ari naiz, ordenagailu bat 5 urterekin zarra da, baina PLC batek 20-30 urterekin jarraituko du produzitzen. Kontzientziazioa ere, azkenean sare hauek ez dituzte kontrolatzen informatikareik, askotan produksi ingenieria eskuta ibiltzen da, eta orduan, ez segurtasunarena orain berriki heldu den zerbait da, bale? Eta gero, interkonexionen bidez, posible da interneten ere bilaketa pixkatein eskero interfase publikoak aurkitzea. Eta azken aldian, bai erasotzaile eta nazioestatu erasotzaileen helburu ere bihurtzen ari dira. Zergatik? Batez ere estrategikoa direlako gizartelako. Erasoak egon dira, eragin fisikoa izan dutenak. Lehena konstantzia dagoena Aurora izenekoa da, non laborategi baten lortu zuten elektrizitatea sortzen zuen gailu bat apurtzea, hau izan zen lehenengo aldiz jakiten zena, laborategian, eta gero uste zen, hori bakarrik laborategian posible zela. Gero 2010an Stuxnet gertatu zen, non Estatu Batuek eta Israelek antza, Iraneko programa nuklearra zapusteko asmoz, virus oso sofistikatu bat sartu zuten, bertako prozesuak eta apurtzeko. Eta gero, beste bat Alemanian, 2014an, non eraso baten eraginez, labe garai baten kontrola galdu, da, sutea eta sortu zen eta galera handiak. Ordan, hau errealitate bat da eta gertatzen da. Ordan, beharrezkoa da, hauek, bestea. Zergatik, bazkenean, ja ez gizartaten buru jabetzalako bakarri, gizarte baten ongizaterako eta biziraupenerako beharrezkoa diren azpiegiturak kontrolatzen dituztelako kontrol sistema hauek. Eta beharrezkoa dugu hauek eragokian segurtatzea. Ez baldin nahi gure azpiegiturak beste hirugarren batzuen esku egotea.
Dauza, nik prestatuta naukan aurkezpen txia. Eskerrik asko. Ados, eskerrik asko, Mikel. Orain Iñakirekin arituko gara, berak kontatuko digu zerbait, sarrera emateko edo, nortasun digitalari buruz, ziberkriminali buruz, zer da nortasun digitala, zein den bere garrantzia, nola lapurtu daitekeen nortasun digitala eta horren ondorioak. Orduan, Iñaki nahi duzunean, bilatu lehenengo abernun dagoen. Bakaixo egunon. Esan bezala, Iñaki Mora naiz, S-egoitat sekeko auditoria departamentuko ardura duguna, eta, pixkat hitzen goizuet, pintzela batzuk nortasun digitalari buruz eta ziberkrimenak arlo honetan nola afektatzea dakan. Gure bizitzan, bai pertsonalean eta bai profesionalean. Zer da nortasun digitala? Pixka dola gainetikan, zein garen sarean edo sareak zer esaten duen guri buruz. Ez da bakarrik guk zer publikatzen dugun, zer idazten dugun sarean, baizik eta besteek gurekiko ere esaten dutena, eta besteekin esan nahi du web horria, sare sozialak, beste erabiltzaile batzuk, foroak, blogak, eta bar. Eta gainera ez da gauza bakarra, ezagorri askoren bultzoa da, bai beraien artean erlazionaturik egotea daudenak, edo kontestu ezberdinez osaturik. Denak ezatzen dugu, lehenengo gauza seguraski burura etortzen zaiguna da, sare sozialak, bai Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, gero arlo profesionalean LinkedIn, aunque pixkat Facebook da bihurtzen azken aldi honetan LinkedIn. Eta, bi arlo banatu ditut ikusteko ze garrantzia duen gure nortasun digitalak gure bizitzan. Arlo pertsonala, hainbat gauza inditzazkegu, tramite elektronikoak, online salmentak, errentaren aitorpena seguraski denak oia dena jasoko zenuten azken aste honetan autodeklarazioa online iteko, sare soziala, bozka elektronikoa, egunen baten gaur egun kontrol asko ez duenez, indiken ez dago martxan jarrita, eta gero mundu enpresarialean azkeu sarbide kontrol sistema, salerosketak, gure sare korporatiborako akzesuak, VPN-erako akzesua ere, gure nortasun digitalarekin bat datoz. Eta, hau pixkat nola dago erlazionatori ziberkrimenarekin edo krimenarekin. Nortasun lapurreta bat izanez gero, egia esan ondoriok nahiko larriak izan daitezke, ez bakarrik gure Facebookeko kontua lapurtu duela eta daudela gure baimenik gabe gauzak publikatzen, ziberjazarpena edo ziberbullyinga azken aldi honetan asko gertatzen ari da, diru galerak, bai arlo profesionalean edo pertsonalean gure datu bankariak edo banka onlineko sarrera lapurtzen badigute, azkenen diru galerak eukiko ditugu, eta mundu enpresarialean azkenengo urteetan jasotzen ari diren atake oso potente bada, zeoari eraso hau da. Norbaitek bere korreorako sarrera galdu ezkero, bere enpresarako zuzendariari edo zein dirua maniatzen duen edo zeini korreo faltsu bat bialdu ezkeo diru askatzen edo transferentzi bat iteko beste nunbaitea produktu bat edo zerbitzu bat edo kontratu importante bat firmatu dalako, hori asko gertatzen da eta hori gure nortasun digitalarekin erlazionatu da. Bai, erreputazio galerak, azkenen publikatzen dugun guztia edo gure izenean publikatzen alduten guztia gure erreputazioan inzituko du.
Zakit, adibidez, prentxan edo komunikabideetan lan egiten duen pertsona batek bere nortasun digitala galdu ezkeo eta azten balin badira Twitterren edo beste nun baiten bere izenean notizi faltsuak idazten, manipulazio puntu batekin, onura bat izateko, gure reputazioa dago, gure izenean daude idazten, hitz egiten. Albisten manipulazioa, datuak ostu eta saldu, azkenen, entzun dugu azkenengo asteetan, hilabetetan, datuak ostu direla sare sozial garrantzitsuenetako batean, eta gainera horrekin negozio egin dutela. Ez bakarrik pixkat publikoki, bai atzetiken dago mafiasko datuen kasuen. Eta ero gainera, gure nortasun digitalekin leheno komentatu dut, sarbideko adibidez asko identifikatzen gara txartel batekin, pasaitz batekin, bai enpresara sartzeko, edo sareera, edo dominiora sartzeko. Hori galdu ezkero, txartel bat galdu ezkero, gure nortasunara hor jokoan dagoena ere bai. Eta orain zer dago? Sarearen neutraltasuna bukatzen ari dela ematen du Estatu Batuetan. Obama garaian hau asko jorratu zen, baina hain adibidez Trumpek ISPen esku jarri du sarean neutraltasuna. Hau da, behaik erabakiko dute guk nundiken ibili dezakegu, ze trafiko da gehien interesatzen zaiena, eta azkenen kontrol honek zer eragiten du. Duela 10-20 urte komunikazioen kontrolaz bai egunkariekin, telebistarekin egiten zen, baina gaur egun informazioa denok daukegu eta denok daukegu publikatzea, hainbat bide dazkeu. Kontrol hori askoz zailago da bai gobernuak edo bai korporazio handiek egitea, baina pixkat bideratuta dago horrea. Ematen du, ez dela interesatzen neutraltasun hori mantentzea, azken guain maiatzean jartzen da azkenik GDPR edo datua besteko reglamendu orokor berria, gure datuekin gauza asko aldatuko dira, gure datua nola maneiatu, nola tratatu eta zer egin dezaketen. Adibidez, Facebook eta Cambridge Analyticako historio guzti honetan hauteskunden manipulazio bat eragintzen. Datuek saldu egin ziren, datuak zina dira, gureak dira, baina horrekin lortzen diren gauzak nahiko arriskutsua dira eta neutraltasun guzti hori galdu egiten da. Eta, pixkat, kontseilu batzu zer egin dezakegu guk erabiltzaile bezala, individuo bezala, lehenik eta zentzua erabili. Kritikoak izan behar dugu interneten irakurtzen dugun guztiarekin, internet bidez jasotzen dugun guztiarekin, gure pasaitzak egokiak izan daitezela eta gainera babestu, gurea dira, ez besteenak, gure datua babestu. Azkenen gure datuekin gauza asko egiten dituzte, baina ez dugu ahaztu behar gurea direla. Eta azken, kontrol gabeko sareak kontuz erabili, hemengo wifia bezakigu nola ongo dan, edo beste baten wifian banka elektronikako transferentzia bat egiten balin badugu, akigu arrisku bat dagoela, Facebook kontuekin, nortasun guztiarekin, eta bar. Eta, eskerrik asko, eta besterik ez. Mi esker. Mi esker, Iñaki. Igual itzari, bai. Galdera txandarekin hasiko gara, galdera asko, gai asko jorratu dira. Nik hemen galdera asko ditut baita ere prestatu da, baina
begiratzen ari naiz zuen ekarpenak ditugun edo ez. Bueno, azteko, igual Mikelekin hasiko naiz. Aipatu dituzu azpiegitura kritikoei egindako erasoak bortitzak izan daitezkela. Aipatu dituzu kanpoko batzuk, agian, baina hemen nahiko gertu izan dugu 2016an adibidez Nafarroako ubidearen kontrol sistemaren eraso bat, ez? La 9 de Anon izenean erasotu zuten, bai? Anonimuseko talerekin lotutako beste azpitalde bat, dirudienez. Eta, bueno, Diario de Navarrasek esan zuen ezela izan Nafarroko ubidearen sistemaren kontra, baizik eta Itoizko zentral elektrikoaren kontra, ez dakit, lasaitzeko edo kontrakoa esateko ez. Nire galdera da, seguru algauden, ez? Edozein taldek egin albadu hori, ubidearen kontrola lortu, azpiegitura baten kontrola lortu, seguru algauden, horrelako hakeo gehiago ikusiko ditugun etorkizunean, zure ustez, eta ea zer egin daiteken horren kontra, ez? Gaina, beste alde batetik, la 9 Anonymusek egin zuen jakeoari eman zion izen bat. Segurtasun auditoretza, doakoa, esan zuen. Ordan, nire galdera da, horrelako azpigiturek ez dute aldez aurretik segurtasun auditoretzak, ez dituzte pasatzen segurtasun auditoretzak, zergatik daude hain erraz atzitzeko beraien interfazeak, ez? Oso galdera ona. Nafarroako ubidearen kasuan, argi dago, kasu horretan behintzat, ez zela segurua. Orduan, nik hor esan ditudan erasoak, azken biak, batez ere, ari gara erasotzaile, ia baliabide mugagabeak dituzte erasotzailez, ari naiz estatuez, ari naiz enpresa handiez, edo baliabide asko dituzten taldez. Behintzat, la 9 Anoneko talde horrek ez dut uste hainbeste baliabide izango zituenik. Ez dakit, ubide sistema hori erasotu bainoen beste sistema batzuekin saiatu izan den, baina, argi dago kasu horretan, Nafarroako ubidearen kasuan, zela segurua. Era honetako erasoak ikusiko ditugu, nik uste dut, baietz, gaur egun legediak ere behartzen ditu azpiegitura kritikoa segurtasun arazo bat daukatenean horren berri ematen. Gero ikusiko gero hori zenbat informazio horren zenbatekoa heltzen zaigun guri, gizarteari. Auditoretzak eta badago legedia, legedi bat dago, non azpiegitura kritiko bat operatzen duen edozeinek bete beharreko pausoak. Zer egin dezakegu horiek betetzeko? Ni horretan galderrekin bat nator. Bide eraginkorrena estatuarena da eta legislazioarena da. Segatik, guk gizarte mailan oso gutxi direlako azpiegitura komunitarioak. Orduan, guk gizarte modura badaukagu eragina azpiegitura gutxi batzutan, baina gaur egun azpiegitura gehienak enpresa handi eta estatuen menpe daude. Orduan, horiek babesteko era eta baliabideak erabiltzeko segurtasun, horien segurtasuna bermatzeko, legislazioak eman beharrekoa dira. Baina, hala ere, egia oraindik ordenagailu sareek konparatuz gero, oraindik pixkat atzetik gabiltzala. Aipatu dituzu adibide batzuk, eta nik daukatean beste bat, eta horrietan daukagu idatzita, Ukrainiako kasua. Han 2015an, hacker talde batek argindar kontrol sistema hackeatu ondoren, utzi zuten Ukrainia argindarri gabe. Eta, ematen du pelikula batetik ateratako gidoia, esan zuten batzuk baita ere, Rusiako hacker talde bat izan zela, agian profesionalak, agian diru laguntza izan zutela beste Errusiatik edo ez dakit. Eta horrelakoak dira hackerren edo erasotzaileen profilak, benetan profesionalak dira, nola aukeratzen dituzte biktimak? Argi dago azpiegitura kritikoen aurka egiten dien erasoak gero eta oso profesional dira, ari gara lehen esan duen modura gehienek talde boteretsuak edo nazio-estatuak dirudun nazio-estatuak izate dituzte atzean, doran baliabide asko izate dute eta jende oso azkarra. Ukrainiako adibide hori ziurrenik da adibiderik lasgarriena, ze azkenean argindarraren eten hori negu gorrian gertatu zen,
orduan Ukraina moduko leku batean, non neguan hotz egiten duen, milaka eta milaka pertsona geratu ziren argindar gabe. Eta hori da, adibideagian erakusgarria nola azpiegitura kritiko baten aurkako erasoa edo kontrol sistema batzuen aurkako erasoak nola eragin zuzena izan dezakeen gizarte batengan. Epe horretan, jendeak ezin zituen etxeko bonbilak piztu, elektrizitatearekin zebilen edo zer zebilen, hau da, ez genuen ez internet sarerik, ez mesularitza aplikaziorik, ez zegoelako argindarrik. Guzti hau, azpiegitura hauek daude pixkat buru jabetzarako albidetzen duten teknologioien oinarrian. Hau da, gizarteak gizarte izatea albidetzen duten teknologien mailan. Horregatik, garrantzitsua da, hauek horretan babestea Ukraina eta antzeko erasoak ez gertatzeko. Esker, jasotzen ari gara ja galderak, utziko ditut gerorako Iñakirekin jarraituko dugu, baina hor ditu komentatzeko. Iñaki, nortasuna digitalen lapurketa aipatu duzu, delitu digital gisa, eta hainbat azalpen eman dituzu, adibide. Nire galdera da, horrelako delitu digitalei aurre egiteko, legeria dagoen, lege espezifikoa dauden, ze azken bola honetan ikusten ari gara datuen filtrazioak, nortasuna digitalen kontrako delituak, baina ez ditugu ikusten nolabait kulpableak edo errudunak, nik ez ditut ikusten inun telebistan, ez teleberrietan, eta galdera da, hain erreza den, ez dagoen legeria, oso zaila den erasotzaileak harrapatzea, zergatik gertatzen den erasoak ezagunak egiten direla, baina erasotzaileak ez hainbeste. Lehenik eta behin, ez dago, oain momentu honetan ez dago legedia. Uste, azken aldi duela 2 edo 3 hilabete kongresuan egon ziela aztebedatzen honi buruz, eta uste tetzuela erabaki diken estatua oso prestaturi zegoen horrelako gauzetarako. Gainera, interneteko mundua da, mundu bat oso azkar dijoana, eta ikusi dugu hemengo legedia duela urte askotako legedia dela, eta gainera ematen du ez duela asko aldatu nahi, ez zan interesatzen edo zer. Eta bestadetik, erresa, momentu honetan responsabilidad pixka jarri du erabiltzeien gan. Nola erabili, nola babestu, herramienta asko ez ditu ematen, ez dago kontzientziazio askorik, ez dago segurtasuna edo erabiltzaile bezala praktika honak gure datuekin, hori ez da kontzientziatzen edo ez da erakusten. Nire ustez, ikasketan o informatika arloko gauzakin, leheno hitzein dezuen bezala, buru jabetza asko landu behar da, eta segurtasuna beste puntua da. Oain umeak mobil batekin jaiotzen dira eta ez ogi batekin, eta teknologikoki oso aurratuta dabiltza, eta behien bizitza guztia interneten dago, dena. Eta arrisku hauek ikusi behar ditue. Ze nun nagoen, zer egiten dudan, zeinekin nagoen, noran joan, hori dena publikatzen dute. Eta publikatzen dute ez duelako ikusten arriskurik, eta inorrek ez dizkielako jarri arriskuak. Eta gero, internet mundua oso anonimoa da, azkenen anonimotasuna mantendu nahi balen badugu, mafia organizatua daude, eta Mikelek komentatu den bezala, diru askokin atzetik, eta datu ostu o nortasun digitala hauek, batzuk oso importantea dira, oso garrantzizkoak, eta horren bila dijoazte. Mesua jaso dut, baita. Segurtasun informatikoan horrelako gauzak landu behar ditugula, mesu hori jaso dut. Aipatu dituzu pribatutasun kontuak, eta lehen garrenkitan ikusi dut GDPR, General Data Protection Regulation,
Bai, horrelako gauzak ikusten ditudanean, lehenengo etortzen zait burura, ea zenbat mezu ditudan nire postontzian GDPR-eri buruz, onartzeko eta mesedez gure pribatutasun politika aldatu dugu, eta onartu ezazu. Eta beste gauza bat etortzen zaidana da, hau bizi dugula noizbait, cookien politikarekin, ez dakit gogatzen zaeten, baina lehen dela urte bat, Europak esan zuen cookieak erabili ezkero webgune batean, mezu bat agertu behar dela, cookieari buruz, pribatutasunari buruz, eta erabiltzaileak supuestamente irakurri behar du hor agertzen den dena, eta gero onartu. Nire ustez, jendeak, nik barne, egiten duguna da, hori ikusi bezain laester, bai, onartzen du, eta aurrera, ze ikusi nahi dut edukia, ez? Eta nire galdera da, neurri hauek guztiak ere merezi duten, edo ez alden batzutan iruditzen zait tramite burokratiko hutsa, ez? Jendeak azkenean egiten duena da irakurri, onartu, irakurri batzutan, beste batzutan, irakurri gabe, onartu, eta enpresek bere burua garbitzen dute, esan ez, lortu dugu, ez? GDPR mezua bidali dugu, cookiearen abisua eman dugu, baina gauzak nahiko berdin jarraitzen dute, ez? Pribatutasunaren inguruan, pribatutasuna galtzen ari da, datuak filtratzen ari dira, eta bar. Eta nire galdera da, hori merezi duen, ez alden tramite burokratiko hutsa. Lehenik eta behin, nik uste inorrek ez ditula irakurtzen, eta GDPR berriare erabiltzaile bezala, seguraski, ia inorrek ez du irakurri. Leheno komentatu etena pixka bat, erresponsabilitatea erabiltzaileengan jartzen du. Ez dago legedi bat, enpresak edo korporazio handiak ez daude interesaturik gure datuak babesten, datuak dira azkenen behaien negozioa, eta datuak saltzen dute, zer asko azkenengo astetan entzun dugu, zerbitzu bat doainik danean, zuzeala zerbitzua, zuzeala produktua. Eta kasu honetan, berdina, kokiekin ze pasatzen zen, informazio asko eta asko jasotzen zutela. Ez bakarrik, web horri horrekin erlazionaturik zegoena, beste gure arrasto digitalarekin zer ikusia zutena. Zenbatei pasakotzaien zer erosi nahi izatea dozein online salmentako web horri batean, eta handiken 5 minutura anuntzio guztiak horri buruz izatea. Horregatik esate pixka falta da legedi bat hori erregulatzeko, gutxinez hau kontemplatzeko, falta da kontzientziazio oso handia bai erabiltzailengan eta enpresengan, eta gero GDPR adibidez ongoan aldaketa nagusinetako bat, leheno LPD zarrarekin datuak gureak ziren eta enpresak datu horiekin egin zezaketen nahi zutena publikoa zienean, baina kasu honetan, oain GDPR berriarekin, eta okerrez banago, ez dut irakurri, eta uste ez dutela irakurriko. Ja publiko hitz hori kendu egiten dute. Gure datuekin, ia nahi dutena egin dezakete. Orduan, pribatutasuna galtzen dugu, datuen kontrola galtzen dugu, eta bar. Bueno, hasiko gara Telegramen jaso ditudan galderekin. Gorka, Areitio Aurtenak galdetzen du, azpiegituretako kontrol sistemen segurtasuna noren ardura izan beharko luke? Administrazio publikoarena edo azpiegiturak kudeatzen duen kontrataturiko enpresarena? Nik esango luke azpiegitura horren jabearena. Orduan, jabea hori administrazio baldin bada, orduan administrazioaren esku on barko litzateke, azpiegitura horiek aseguratzea edo segurtatzea. Baldin eta lan hori hirugarren enpresa baten esku uzten baldin badu, orduan hirugarren enpresa horri eskatu inbarko lioke azpiegitura kritiko hori ere segurtatzea. Azkenean, jabeak dira gero azpiegitura horren, izena dio jabeak, ez? Orduan, euren ardura da nire ustez horiek segurtatzea. Biena agian, baita ere, ez?
Eta administrazioak egin beharko luke zerbait baita ere, ez? Noski, administrazioak joko arabak jarri beharko lituzke. Hau da, azpiegitura kritikoa denean, ze segurtasun neurri edo ze pauso hartu beharko lituzken horiek segurtatzeko. Baina, azkenean legedia da, gero bete edo ez, azken ardura jabearena da. Baldin eta ez badu legedia betetzen, orduan legediak dituen neurriak aplikatuko zaizkio. Baina, joko arabak administrazioa jartzen baldin baditu, pero nola jokatu jabeak edo operadoreak erabakiko luke. Horrekin lotuta, eta beste galdera bat datorkigu, hemen Luistxorena, hitz beldurgarriak esango ditu. Zergatik ditu Euskal Herri mailan zibersegurtasunari dedikaturiko bi zentro publiko. Agian laguntzeko, administrazioak laguntzeko zibersegurtasunean, ez? Lehenko galderaekin lotuta, agian beraiek ere egin dezakete zerbait, ez bakarrik enpresa baizik eta administrazioa, baina bi izatea arraro egiten dela. Nik ere batzutan galdera bera egite dut, ez? Nik uste dut orain, administrazioak hartu duela zibersegurtasunari buruzko kontzientzia pixkat, ez dakit azken aldiko berri edo dena delakoarekin, sortu direla batzuk. Zergatia, nik ez dakit. Ni egia esan ez ditut horiek sortu, dorban horien zergatia nik uste dut, eurak eman barko lukutela. Nik uste dut azkenean zentroak egotea ona dela, hau da, zibersegurtasunari buruzko kontzientzia eta neurriak eta jartzea, ona dela, hori norarte, ez dakit Euskal Herrian bi, edo Euskal Autonomia Erkidegoan bi asko diren, edo gero oraindik gehiago eta udal bakoitza bera sortu guen, ez dakit, ikusi beharko da. Eztabaida hor dago, oraindik hasi berri daude biak, eta ikusi beharko da bakoitza zibilbide egiten duen, eta denbora jarriko du bakoitza bere tokian. Lana behar da, ez dakit bientzako egongo den, baina lana behar da, bai. Ez dakit, Jaki? Argi dago bat beharrezkoa zala, bigarren nahi azakit. Baina lan asko justifikatu barko due lan askorekin eta aldaketa askorekin. Hemen gainera Donostin izango dugu bigarrena montatzen udarako uste egongo dala, o pentsatzen dutela egongo dala, eta ikusiko dugu liozkoa dan edo ez. Beste galdera bat datorkigu, Iñaki Alegriak galdetzen du, galdera sensiblea. Kataluniako erreferenduma galarazteko ekintzak, internet ingurukoak zehatz-mehatz, Espainiako Barne Ministeriotik egindakoak izan arren, teknikoki erasotzat arraitezke? Ez dakit niri dagokian hori erantzutea, baina, kasu honetan, komentatutakoa, informazioa kontrolatu nahi dute eta oso zaila da internet munduan informazio guztia eta kontrolatzea. Erasoa, batzuk esango dute baietz eta beste batzuk esango dute Espainiaren unidadea ondiela babesten. Hori ikusteko dago eta bai nik uste erasoa direla, nire ustez. Erasoak azkenen blokeo bat jasan dute, informazioa blokeatu nahi izan dute, eta nik uste informazioa edo oso garrantzizkoa dela gaur egun eta jakin bar dela pasatzen den guztia. Galdera. Nik uste dut ere, nori galdetzen zaion ez, nire ustez bai. Azkenean, segurtasuna definitzen da hiru printzipiorekin, konfidentzialtasuna, informazioen konfidentzialtasuna, informazioen eskuragarritasuna eta informazioen integritatea, da kasunetan, bintzat, eskuragarritasunen aurkako erosoa egon zen. Edo bintzat, nahi eta egindako ekintza bat egon zen, eskuragarritasunen aurka, beraz, nik esango luke definizio hori hartuz gero, bai, erasotzat hartu daitezkela. Bai, galdera bat,
Horretzakit, egia ezurra izango den, lehen fuente eta hitz egin dute, niri beste leku batzutatik iritsi zaidalako. Kataluniakoarekin erasoarena, hau da nire iritzia, nire esango nuke aztuz Espainiak bere argumentoak erabiliko ditula defenditzeko, esanez que fue una acción a favor de la unidad de España, eta duzun guztia eta era un referendum ilegal, eta baina egia da erabili zituzten metodoak, inkluso beste jende bati eragin ziola eta erabili zituzten ezakit BGPak bideratuz edo nola IPak moztu zituztela errotik eta pila bat enpresa eta pila bat zerbitzu geratu zirela zerbitzuz kanpo edo ezin zirenak erabili. Ez dakit horren inguruan ze informazioa dagoen, zen nik jaso dut leku informal batetik informazioa, eta ez dakit horren inguruan abiatu diren Espainia arrestatuaren edo operadoreen edo dena delakoen kontrako reklamazio edo dena delakorik, ez dakit badukazuen horren informaziorik. IP helbidea galtzeagatik geratu zirelako zerbitzurik gabe eta barrez? Horren inguruan nik bintzat ezakat informazio horik. Egia da, galera asko izan zirela eta segurazki ongo direla enpresa asko oraindiken pentsatzen ongo dienak zer egin horrekin, zeo zer egitea dakaten judizialki edo legearekin. Ez esate dut, begiratu zere ikuspegi horretatik de infraestrukturas kritikaz, lako hainbortitza izanik blokeoa, ziur nago ere tartean, inkluso beraien oinarrizko zerbitzuren batzuk eten zituztela eta dena delakoa jarri zutela toda la carne del asador, eteteko referendum horrek nola funtzionatzen zuen, gainera gero bakigu lortu zituztela bazelako sistema distribuitu baten bidezko datu base bat eta ez zuten lortzen inkluso IPak botata, horregatik joan ziren IPak gerozta gehiago mozten, eta esan edana da, betikoa ez, neurtzeko bi modu horiek, zuzaude eraso eta infrastruktura kritika eta zitze egiten, baina gero estatuak berak, bere interesaentzat, momentu batean hori ere saltatu behar badu, ikusi dugu Espainiari berdin zaiola, hori saltatu behar badu ere saltatzea erreferendum bat gelditzeko. Ez dakit horrek esaten dugu nik uste argi dagoela erasoak direla, baina ez erasoa bakarrik, inkluso kalte publiko bat eragin zutela. Bueno, gertakari horri buruz, nik ere dakidana da, auzokoaren lehengusinan konjatuak esan dagoa. Ez daukat ez da informazio iturri zehatzik, baina pixkat ere bai entzun duela zuk esan dagoaren arira. Kasu honetan, infrastruktura kritiko gehienek, naiz eta igual, interneterako konexioa galdu edo eskuragarritasun galdu, gehienetan parte fisikoak jarraitzen du normal funtzionatzen, hau da, ez da presa bat apurtuko baldin eta interneterako konexio galtzen baldin badu. Azkenean eraso bat egiterako orduan, beti edo pentsatu beharko lirateke, ze eragin izan dezakeen, nik ez dakit kasu honetan Kataluniako kasuan ia azpiegitura kritiko bati eragin zion edo ez, baina, txarto edo joan izan ezkero, beste erabatera egin ezkero, posible izango ziteken. Baina, berriro diote, internetek nola esen azpiegitura kritiko horren aurkako erasoa, internet konexioa galduta, bagian galduko genuke horrei buruzko informazioa jasotzea edo. Baina azpiegiturak, hau da, PLC-ak eta dena delakoak, funtzionatzen jarraituko luke. Ados, edurne? Katalunian zari gara eta bakarrik komentatzea hemen ari garela lehengusuak esandako kontuekin eta baino arratsaldean eukiko dugu Punkat Fundazioko arduradunetako bat kontatzeko zehazki zer gertatu zen eta nola juntziren gauzak. Bikain.
Aurreko galdearekin jarraituz, hori entzun dugu baita ere Errusian gertatu dela, ez dakit entzun duzuen, baina Telegrami eskatu zioten beraien gakoak ustea, mezuak deszifratzeko, Errusiako gobernuak Telegrami, eta Telegramak izan zuen ez zituela emango. Eta horren ondorioz, gertatu dena da Errusian, antzeko zerbait, ez, IP helbide pilo bat hasi dira blokeatzen, batzuk Telegramakoak ziren, beste batzuk ez, igual Googlekoak, Amazonekoak, hortik proxy gisa erabili alzen Telegram. Eta dirudienez ez dute lortu Telegramera bat botatzea Errusian, baina hor dabiltzat, ez? Orduan, nire galdera da, horrelako zerbait gertatu ezkero hemen, ez? Horrelako zerbitzu batekin, estatuak esatengo balu, hasiko gara ipelbideak mozten, bai? Ea, zerbait egin dezakegun edo ez, blokeo hori ekiditzeko, ze aukerak dauden, bai Telegram edo bai beste edozein WhatsApp edozein mesuraritza programak blokeatzen baituzte, zer egin dezakegu, ez? Azken finean, blokeatzen baituzte DNS-ak edo IP helbideak, zaila da, ez? Gero komunikatzea. Bueno, nik uste, egoera horta iristu balin bagea gauzak oso gaizki daudela. Lehenik eta behin. Eta Europar Batasunak parte hartu beharko lukela. Olako gauza pasatzea Rusia da, bere egiteko modua dakea, eta badakigu nola dien gaizki edo ondo izan, berai manejatzen dute informazioa. Nik uste pixkat kontestuan jartzeko Telegramena, interneteko notiziak edo pasatzen diren gauzak asko dira eta oso azkar pasatzen dira, baina duela 2 edo 3 urte NSA-arekin, Snowden eta guzti horrekin pasatzen kontua oso antzekoa da. Bakarrik kasu honetan, enpresa kolaboratu egin zutela edo balin bazekiten beste alde batera begiratu zutela. Zer egin dezakegu olako blokeo bat jasatzen ari bagara? Bueno, baude alternatibak, VPN-ak erabili, Tor sarea, kanpoko proxyak, blokeoa ISP-an bitartez egiten bada, zer gutxi. Azken gure nodoak blokeatzen balin badituzte, o informazioa gure internet konexiotiken oso gertu blokeatzen badute, erabiltzaile bezala kalerate atera beharko genuke protestak egitera. Nik uste posible dela, ez? Azkenean, Katalunian ere, lortu zuten zela doala aurrera segitzea, Telegramek ere jarraitzen du, da, ustez, arerio askoz ere baliabide gehiago dituzten ari horren aurka, beraz. Posible da, ematen du baietz. Teknikoki nola eraman, ikusi beharko da kasuan kasu. Baina egia da, mintzat teknologiak ahalbidetzen digula hori egitea badaudela beste aplikazio batzuk ahalbidetzen digutenak konexioa gabe edo mezuak bidaltzeko, azkenean nolakoetan gehienetan behar izaten duguna da masa kritiko bat horiek erabiliko dituztenak. Agian masa kritiko hori igual lehenagotik sortu beharko dugu, ez? Zen nahi dute jendeak ez du ezagutzen, ez ditu ezagutzen horrelako aplikazioak daudenik, ez? Nolako nodo zentralik gabe konektatzeko edo komunikazioa lortzeko aplikazioak eta behar ditugunerako agian ja berandu da ikasteko, ez? Ez dago konexiorik nola ikasiko duzu, ez? Bai, azkenean horrelako aplikazio sare sozialetantzekoekin gertatzen jendeak ez ditu erabiltzen bere ezaguarri teknikoengatik. Jendea dago WhatsAppen, kuadriako taldea hor dagoelako, eta WhatsAppen ez egotea da, kuadriako afarietaz ez enteratzea, adibidez. Eta tristea da baten, baina horrela da, orduan printzipio kontuengatik edo esan dezakegu guazen hau probatzera, baina azkenean erabiltzaile batzuk bakarrik izango horra jauzi egiten dugunak, eta ikusi beharko da gero denborarekin, benetan beharrezkoa baldin bada, nahikoa den masa kritiko txiki hori edo ez. Saiatuko gara. Ez dakit galdera gehiago dauden, zeia ari gara ordura heltzen, Telegramen ez dago mugimendu gehiagorik. Orduan, mila esker zuen parte hartzegatik. Zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko.